nahi duenean. Zergatik, minutu bat. Rafa. Rafa, zergatik? Ez dut izango. Ja, martxan gau? Kaixo eguerdion Landare Toki Rugby zelaitik. Baziren ja egon desente. Zuzeneko partidarik eskainu ez dizuegula hemen Landare Toki Rugby zelaitik, eta gaur bai, gaur berriro Hernanik etxean jokatuko du, Hernanik klub elkarteak etxean jokatuko du, eta oraintxe bertan ekin zaio neurketari, edo ekin diote neurketari hain justu ere Madrilgo Industriales Las Rozas taldeak, beltzez eta urdinez jantzirik dakusa zuena, eta etxeko taldea, Hernanik klub Rugby elkartea, ohiko koloreekin, txuri, berde eta gorri jantziekin, eta orain Las Rozas defensan aritu ondoren, defensako ostikada luzea,
Hernani zelaia bidaltzeko, eta Hernaniarrek momentuz behintzat zertxo bait urrundu dute arriskua, ez asko egia esateko. Hain zuzen ere, zelai erditik 10 metro esango genuke, metrora eskasa izango da Larrozasen alde, Hernaniren zelaian beti ere, eta garbi irabazi ondoren, tartea egin dute aurrean, madrildarrek, eta ikusi duzuen bezala, talka horretan, Larrozaseko jokalaria, 3. lerroko ezker jokalariak, ikusten duzuen bezala, 6 zenbakietunak, talka horretan min hartu du, eta momentu zetenik dago jokoa. Tira, esango dugu, Espainiako ohorezko B-mailako, B-multzoko edo B-mailako norgehiagoka dela gaurkoa, baina lehen fasea amaitu ondoren, orain beste fase batean ariko dira orain aipatuko ditugun taldeak, 9 guztira elite maila deitzaiona, eta honek ja hemen lehenengo sailkatuk aukera izango du ohorezko maila nagusira igotzeko, baina lehenik talde bakoitzak 9 partida jokatu beharko ditu. Xehetasun adardurak pixkanaka jakinaraziko izkizuegu, bi bitartean ikus ezagun Hernanien kontrako zigor kolpea adierazi baitu epaileak, eta lehen aukera Madrildarrentzat hagen aurrean, baina betire 45 metrora, baina aukera dotorea dute Madrildarrek, gainera eguzkia ez dute kontra, ikusteko moduan beraz. Ea ba. 3. minutua, eta ikusi duzuen bezala, lehen 3 puntuak Larrozaseko joko zabaltzaileak lortutakoak. Ondorioz, laugarren minutua betetzear dela, huts eta 3 markagailuan. Lehen hemen gurekin minutu pare batez jardun duen Las Rozas taldeko kazetariak esan digo, betidanik izan dela Industriales Las Rozas taldea. Lehen duda bai geneukan, garai bateko kau otezen, baina ez. Berak esan digo, betidanik izan dela Las Rozas. Orain, Hernanik zelai erdian alboko sakea irabazi du eskasa, eta eskuko jokoa eskuin egaletik, zangoz egin nahi zuten Hernaniarrek erasoa, eta beranduegi egindako karga bat esango genuke, karga batengatik, han baloia erori den lekuan, eta hori Larrozasen zeulerrotik usurbil izango da, 12 metrora edo uztartze bindua Hernaniren alde. Entzun duzuen jendea nola protesta egin duen, berandu egitako karga horrengatik, karga edo talga horrengatik, eta orain bai aukera ederra Hernanik lehenengo puntuak eskuratzeko bikain, eta eskurko jokoan aurrera jarraitzen dute Hernaniarrek, hagen aurrez aurre, eta berriro eskuin aldera, baina aurrelarien bitartez orain aurreratu nahian, metro batzuk egin nahian Hernani.
Ikus ezagun epaileak esku altxatua zeukan, zigor kolpea, eta azkar jokatu dute, baina defensa ere hor zegoen tinko, jarraitzen dugu hirugarren lerrokoekin eta aurrerariekin Erranik segitzen du eraso ahaleginean, marka egiteko ahaleginean nahi justu ere, eta hortxe ibiliko dira. Hor daudelako ensegulerruaren pare-parean. Ikus ezagun epaiak ikusen zuen bezala adierazi du ez direla ailegatu, ez duela pausatu baloia berdegunean, eta ondorioz ez du Erranik partidako lehenen zoegu egin. Baina hortxe ibili da. Ea orain defensa ostika da Larrozasek. Ikusi ezagun zer gertatu den. Gu Erraniko joko zabatzaileari begira geunden. Horrepikatien beharko dute. Orain Erraniren alde adierazi du epaileak. Zigor kolpea Erraniren alde, eta orain bai dutela aukera politia dotorea, abagune aparta Erraniarrek lehenengo puntua lortzeko, eta Beñat Arizetak adierazi du agetarako jaurtiketa egin nahi duela. Hastapeneko 3 puntuak, 3 tantoak eskura izateko ez du batere txarra aukera egia esateko. Ez da hagen aurrez aurre, baina bai hurbil eta oso gertu. Gutxi asko 15 metrora. Beñat Arizeta, Erne, baloia jarrita, konzentrazio arreta bere buruarengan jarrita, eta erresa dauka jaurtitziko. Bai oitxe. Beraz, Iruna markagailuan 8. minutua bete denean. Tira, Larrozas orain, baloia jokoan jarriz, baina ezin izan dute etxekoek baloi hori, goitikako baloi hori jaso, eta orain erasoan Larrozas taldea, eta tarte politiain ondoren ustikako eta enseio izango da. Ensegua Larrozasek bapatean gure ustez Erne egon gabe harrapatu dituzte madrindarrek etxeko jokalariak, eta tartea bikain bilatuta baita Ensegua lehen partidako lehen Ensegua 3 eta 8, eta justo 9 minutu 10. minutua betetzear dela, eta baita Ensego transformaketa lortu ere 3 eta 10. ¿Esto transformatu? Bueno. Hiru eta 10, beraz. Eta orain baloia jokoan jarri dute, Madrildarrek defensatik jokatu nahian, eskura luze, pase luzea, eta zelai erdiraino ailegatu dira marra gainean, baina eten egin du epaileak, aitzin pasea, aurrera pasea, hasiera baita ez baitu adierazi, eta gero bai.
Beraz, aurrera pause hori, aurrera pause edo aurrera eroritako baloiaren ondorioz, Erraniren aldeko Uzartze bildua. Jokatu nahi bai, eskura jokatu nahi, baina orain ere Uzartze bildua izango da. Oraingoan Erraniren alde biztan da, eta ez da leku txarra Uzartze bildu horretan baloiaz nagusitu, baloiaz jabetu, baina ez, uste duen Erraniren alde zela, baina ez. Las Rozasen alde izango da, defensa lanetan madrildarrak. Baloia pasabidean sartu du, eta Uzartze horretan lehen lerroa ez dugu esango apropos egindako jokaldia izan denik, alegia behera erori izana apropos, baina hori gertatu da, eta hori horrek zigor kolpea eragiten du. Kasu honetan Larrozaseko lehen lerroa behera erori da, eta ondorioz zigor kolpea Erranin alde bainataritzat saiatuko da etekin ateratzen. Lehen ez du egin, lehenengo 3 puntuak lortzeko, eta orain bigarren zigor kolpe honetan ere bere arreta keinuak egin da, badoa, bai gora, eta baita lortu ere. Sei eta 13. minutuan, markagailuan, oreka, orain arte bintzat, eta uste dugu ala izango dela, gutxinik lehen zati osoan. Luze bai, baina Erraniarrentzat baloia ongi harrapatzeko moduan, eta horixe izan da, Uzartze irekia 22 metroko lerroan, aurrelarien arteko jokaldia, baloiaz jabetzeko, Errani aterako da, baloia jabetuz, eta baita luze jaurti ere alboko sakea beraz, Larrozasen alde. Orain sartu zareten ontzat, partida zuzena ikusteko aukeran, esan 6 eta 10 ari dela atzetik Hernani edo Larrozas ari dela irabazten 6 eta 10. Espainiako ohorezko B mailako elite faseko partida, Norgehiagokan. Aukera berria izango du Larrozasek, zigor kolpea dirazi duelako Hernaniren kontra. Lehen 3 puntuak joko zabaltzariak
Warnerrek lortu ditu, eta orain ere bera izango da aukera hori baliatu nahiko duena. Hain zuzen ere, Wayne Gardnerrek lortu ditu. Gero ensaigo egin dute Larrozasekoek, 3-8 jarri da horretik. Lautaro Pedrok lortutako ensaigua. Eta oain ikusi duzuen bezala, beste 3 tanto gehitu ditu Warnerrek taldearentzat, Larrozasentzat. Norgehiagoka lehen zatia hasi zela 17. minutua bete da, eta jarraitzen du markagailuak Madridarren alde egiten. 6-13 esan dugun bezala. Hamaseigarren minutua bete denean lortu dute Madridarrek 7 tantoko aldea. Orain berriro luze, defensako ostika da. Errani zelaian jokoa orain, 20 metroko lerroaren gainean esango genuke Urumei baiaren aldetik, eta Larrozaz eta tartea jokaldi landua izan da hori, jokalari gutxi zirela hiladatzean, eta erdi-erditik sartu da, eta horri esker orain jokatzeko aukera izan dute Barrildarre, baina baloia gerori egin zaie, eta defensa lanetan Hernani orain. Eta salboko sakea Armaiaren aldetik. Larroza salboko sakea atera, eta gibelean, atzealdean Larrozaseko arroinak baloia harrapatu, sartze ireki antolatu, eta orain eskuko jokoan erasoan, baina aurrelarien bitartez tartea bilatu nahian. Eta Warner saiatu da ostika ematen, baloia erasoan, baina gainean izan du Errani jokaia, eta zigor kolpea gainera Errani Arrealde. 20 metroko lerroaren gainean, Erraniren zelaian jakina, han Errani dituen laguntzaile, kafe, bake kafeak, eta coach marketing enpresaren iragarkien azpialdean. Esan dugu lehen, elite mailako fasea dela gaurkoa Erranirentzat lehen partida, eta biztan da, sosak ere behar dituela taldek, eta horregatik iragarkiak aipatzen ditugu tarteka. Hernanirentzat alboko sakea, atzealdean, 2 eskutara irabazita, orain uzartze irekia bihurtu da Hernanirentzat, Igor Etxeberria baloia bikain pasea, tarteak eginez, orain anartze losegi baloia 2 eskutara jaso, 20 metroko lerroan dira jada Larrozasen zelaian, Errani arrak eta zigor kolpe Erraniren alde.
Zigor kolpea Hernanien alde. Oso abagune ederra Beñat Aristidarentzat Hagen aurrean delako. Hagen aurrean delako. Albora eskasera botatzea erabaki dute etxekoek eta horri esker Larrozasenen sego lerrotik 8 metrora izango dute aukera Jonande Zapiainek, Erraniko azalkaria, baloia luze, gibele atzea, mondo jaso eta Zapiain bera jaso du orain, baina hanketatik, zangoetatik harrapatu dute eta postartze irekia birritan segidan orain aurrelarien bitartez metroiek falta zaizkio metroiek ensego egiteko eskura jokatu aurrelariekin beti ere momentuz bultzaka Hernaniren lehen ensego aukera izango litzateke edo da eta baina eskura nartzelosegik baloia biken jarri baino zain zeuzka kontrarioak blokeatzeko. Jonande Zapien orain baloiarekin, Hagen aurrez aurre, kasi baloia berdegunetik jaso Beñat Etxarrik, Ustaze irekia berriro, aurrelarien lana, gogotik egin berriko lana, dudarik ez. Entzuten duzen bezala Hernaniren zaleak behin eta berriro opatu eta ensegua, orain bai. Ensegua, ulertu du baina ez. Zigor kolpe izan da Hernaniren kontra eta orain defensan zangoz luze, zerai erdireño 10 metroren faltan. Guk agian hori ikusi nahi genuen ensegua, baina ez zigor kolpe izan da, eta ondorioz orain Larrozasen zelaiaren 10 metroko lerroan uztartze alboko sakea luzean, bikain hartua, bi eskutara eta aukera dute orain ikusten duzuen bezala eskura jokatzeko, ea ba. Jokalari desente, Larrozasek, 3-4 elkarren ondoan, ozpokatzailea ongi utxirie baloiari, uztartze irekia. Eta 10 metroko lerroan beti ere Hernani zelaian jokoa. Larrozas eskura jokatu nahian. Pase luze orain, albora, alboko barraren parean, armailen inguruan. Baloia jaso, sarrera gogorra, eta ondorioz baita baloiari eutsi ere madrildarrek. Industriales Larrozas orain agintzen eta lehen zatia behintzat agintzen ari dela esango genuke zigorko Hernaniren kontra, azkar jokatu dute madrildarrek, eta beti ere eskura eta luze orain albora, baina ezin izan du egalak baloi hori kontrolatu eta orain uztartze irekia 20 metroko lerroaren parean. Larrozas beti saiatzen ari dira, Larrozasekoak saiatzen ari dira eskura jokatzen, 20 metroko lerrora llegatu dira eta zigorko Hernaniren alde Anartzelo segiratu baloia jarraitu du, baina plakatu dute eta ez errespetatzeagatik zigor kolpeak eragiten dituen 10 metroak, zigor kolpea eta orain hitz egiteagatik beste 10 metro. Zelaian erdiraino lortu Hernanik defensa lanean
arriskua urruntzea. Baina eta Arizeta baloiarekin, alboko sakera botako du largi adierazi du, eta ona. Oita metroko lerroan, baina oraingoan Larroza zen zelaian Jonander Tapiain baloia eskuetan duela. Ea zenba jokalari jartzen dituen Erranik, hilada horretan 5 jokalari beraz, kontrarioak ere 5 jarri behar izaten ditu. Ea, ze jokaldi duten landua entrenamentuetan, olako alboetarako, eta primeran oso ondo hartu du baloia Lukasek, eta orain ondorioz eskura jokatzeko aukera, baina ezin eutsi baloiari momentu Erranik, eta baita galdu ere defensan madrildarrak. Ea zer ikusi duen epaileak. Uztartze bildua izango dela Rozasen alde. Horre Erraniren babesleak ere badira. Inguru horretan sarean zintzilikatuta iragarkiak, Erraniko egunkari kronika, keinu ere laguntzaile du Erranik, era gozietako dekoratuak, Goros lantegia ere eta LKS ere bai, hor uzatze bildua izango den parean Erraniren babesleak, eta bitartean Erraniren aupatzeak armailan. Larrozasek baloia zeukan, baina ikusi duzuen bezala beratzeagatik Erranikoen lehen lerrokoek bera egiteagatik ez legez ziur kolpea Rozasen alde. Dagoeneko ordu erdira horbildu gea, edo horbiltzen ari gara, 28 minutua bete delako, eta markagailuak hortxe jarraitzen du 6 eta 13 Larroza talde madrildarraren alde, baina Errani orain ari da saiatzen, baina epaileak ez du barkatzen, eta Warnerrek oso luze Erraniren zelaitko ensegulerrutik 15 metroraino bidali du, baina zorionez Hernaniarrek lortu dute baloi hori eskuratzea eta jokoan jartzea. Alboko sakea, hilaratzen 4 jokalari, eta kolpe frankoa Hernaniren alde, Anartzelosegik, luze, erasori ekiteko, baina ez du arazorik izan, Larrozaseko defentsan ziarduen jokalariak baloia jaso, eta pikin bat, disente zengo nuke, urruntzeko, baina baita Erraniko gibeleko jokalariak jaso eta ostigatu. Ondorioz Erraniren zelaian jarraitzen du jokuak, baina
10 metroko lerroaren inguruan. Orain alboko sakea, hain justu Jorge Daniel Trigo jarri du jokoan. Anar Zelosegik baloia jaso eta jokaldia, bakarka jokaldia egiteko autua egin du, baina eten egin du espaiak zelaiaren erdian Hernaniren aldeko uztartze bildua. Hernaniren aldeko uztartze bildu izan da, eta baita baloiaz jabetu eta erasoko ostikada ere eta aparta oso ona. Ensego lerrotik hain justu ere 5 metrora, naiz eta zagite zalantzatxo bat sortu zait. Alboko sake izango da Hernaniren alde. Jonan Bertzapeain baloia jokalari guztiak, iladatzea guztia, 7 jokalariak. Atzealdean baloia seguru jaso. Eta orain uzazela osatu ondoren, bultzaka nahi du Hernanik aurrera egin, baina azkenean Igor Etxeberria baloia jaso, Anartzen pasea baliatuta, baina ezin baloia kontrolatu. Eta azkenean, Larrozasek defensan lortu du ekiditea balizko ensegu bat. Ikusten ari zareten bezala, nahiko parekatu momentuz bai jokoa eta bai markagailoa. Zigor golpe desenten momentuz, bai alde batik eta bai bestetik. Ez dugu zenbatu, baina berriro Hernaniren kontrako zigor kolpea. Defensako ostika da, Larruzasek, baina baloia bikain jaso du. Lehen zatia hasi zenetik 34 minutua, eta markagailu jarraitzen du 6 eta 13 Larrozasen alde. Lehen esan dugun bezala, hau, edo espadugu esan orain esango dugu, elite faseko bigarren jardunaldiko norgehiagoka dela. Orain aipatuko ditugu jardunaldi honetako hainbat emaitza. Hernanik ez zuen jokatu lehen jardunaldia
multzo honetan, eliteko multzo honetan 9 talde direlako eta jardunaldi bakoitzean bati dagokio atseden hartzea, talde bati. Taldeak esan behar dugu, Madrilgo Las Rozas, Complutense Cisneros eta Liceo Francés, Valentziako Valentzia, Asturiesko Avileseko Pasek Belenos, Kataluniako Barcelonako San Cugat eta L'Hospitalet, eta Euskal Herritik Gernika Rubi taldea eta Hernani Klub Rubi elkartea direla 9 talde horiek. Beraz, Madrid ditu ordezkari gehien 3, Barcelonak eta Euskal Herriak 2 eta gero Levante edo Valentzia eta Asturiasoek 1. Orain aukera Beñatarizetak Hernaniren aldeko zigorkolpe horretan beste 3 tanto gehiago patrikaratzeko. Xiltasuna eta Beñate gora eta baita gauzkatu ere. Beraz, 37. minutuan 9 eta 13. Lehen jardunaldian emaitza hobeak gertatu ziren. Las Rozasek eta Valentziak partida oso orekatua jokatu zuten eta Valentziak 34 eta 38 irabazi zuen 3 sego eginda. Las Rozasek 4 egin zituen. Gernikak 41 eta 7 irabazi zion Cisnerosi. San Cugatek etxetik kanpo Pasek Belenosi 17 eta 34 irabazi zion eta Liceo Francesek 12 eta 19 irabazi zuen Barcelonan Hospitaleten kontra. Esan dugun bezala Hernanik atsedena izan zuen. Bakoitia direlako elite multzo honetan. Bigarren jardunaldiko partida batzuk jokatu dira, jada. Hauek hain zuzen ere, Valentziak 72 eta huts irabazi zion Hospitaleti, 11 segu egin zituzten Valentziarrek. 11 segu, 72 eta huts L'Hospitaleti. Eta Barcelonan, San Cugatek eta Gernikak jokatu zuten eta Bizkaitarrak gailendu ziren atzo 18 eta 21. Atsedena Pasek Belenosek izan du jardunaldi honetan. Ondorioz, momentuz falta diren 2 partida hauek. Bigarren jardunaldiko Liceo Francés eta Pasek Belenos eta Hernani Las Rozas, orain landaretok irrobizalean jokatzen ari diren partidaz kontuan hartu gabe, hauen emaitza kontuan hartu gabe. Gernika da sailkapen buru 9 punturekin. Orain hemen landare toki irrobizalean Las Rozas erasoan, eskura jokatu nahian eta aurrera pasea, baloi aurrera horri zaie eta Joan de Zapiaine baloia jaso, 15 metro egin ditu korrika, Anar Zelos egin gostika batxoa, eskuin alboan baloia jarrita, baina Madrigo egalak, 14 zenbaki duen egalak, baloia jaso, eta nola edo ala, lortu du Madrigo taldeak defentsa lana ongi egiten. Baita luze jokatu ere, eta zelai erdinaino bidali du. Baloi hori, bera, esan dizuet, 2 partida jokatuta Gernika da sailkapeneko buruan, 9 punturekin, 2 partida jokatuta 2 irabazi. Valentzia da bigarren, 6 punturekin, 2 jokatu, 1 irabazi, eta 1 galdu. Liceo Francés hirugarren, 5 punturekin, 1 jokatu eta 1 irabazi, ondoren. Laugarren San Cugat Barcelonakoa 5 punturekin, 2 partida jokatu eta 1 irabazi, bestea galdu.
Bosgarren da gaurko Hernaniren kontrarioa, Las Rozas, 4 punturekin jokatu duen partidua irabazi egin du. 6. Pasek Belenos partida jokatu du, gaur jokatzen ari da bestea, ustez. Pasek Belenosek bat jokatu izan bezala eta bat galdu du. 7. postuan Madrilgo Cisneros, punturik eskuratu gabe, partida bat jokatu du eta bat galdu du. 8. Hospitalet, punturik gabe, bi jokatu ditu eta bi galdu egin ditu eta Hernani gaur lehenengo norgehiagoka jokatzen ari da. Gogoratu nahi dizuet, lehen fase regularrean Amultzoan Gernika, Pases Belenos eta Hernani sailkatu zirela, 3 postuetan, horregatik ari dira 3ak elite mailako fase honetan jokatzen. Eta Hernaniri dagokionez, azken norgehiagokan Gasteizen jokatu zuen eta partida dotorea egin zuen, partida ona eta ongi ospatu zuten, horrek ematen baizien Hernaniarrei sailkatzeko txartela. 3. postuan geratu zen azkenean. Tira. Hemen Landare Toak Errubi zelaian amaitu da lehen zatia eta lehen aipatu dugun bezala hauxe izan da pixka bat, lehen zatiaren laburpena 9 eta 13 nagusitu da momentuz Las Rozas. Hasieran Warner joko zabatzailea lortu ditu 3 tantoak, Sigur Kolpez, Beñatarizetak berdin du, 3 puntura, 8. minutuan, Sigur Kolpea gauzatuta. Lenin segura Las Rozasek egin du, Pedro Lautaro, 3 eta 8. minutuan, eta ensaio transformaketa Warnerrek lortu du, beraz 3 eta 10 eta handik 3 minutura, Beñatarizetak beste 3 tanto bereganatu ditu Hernanirentzat, 6 eta 10, baina segidan, handik 3 minutura, Warner joko zabatzaile ez da bera Madrildarra, baina Las Rozas taldekoak, 6 eta 13 jarri du markagailuan, eta azkenik 37. minutuan Beñatarizetak etxekoentzat 9 beste 3 tanto jarri ditu, 9 eta 13 lehen zatian, beraz momentuz nahiko berdintxua.
Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala, eta gero bigarren parte bat egingo genuke, partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera, eta jokoen bitartez barrubi mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela. Eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako eta lagun min asko egiten diralako gehien bat.
Eguerdion berriro landare toki erroldu zelaitik, elite mailako bigarren jardunaldiko norgehiagoka ari gatzaizkizu eskaintzen, eta bigarren zatiare ekingo diote Leicester Larrozas taldea jarriko du jokoan, esan dezagun, Errani eta Larrozas ari direla jokoan, eta Dwayne Gardnerrek jarriko du bigarren zatiko lehen baloia jokoan, ostikoz luze, baina orain Anartz Elosegi Erraniko joko zabaltzaileak luze jo du defentsan, baina baita hegaleko jokalari azkarrak, Madrilgoak jaso, baina kontraerazoa Erranik antolatu du, eta albora Larrozasen zelaian, eta hain zuzen ere ensego lerrutik dozen erdi bat metrora, eta gainera Errani jarriko du jokoan baloia, Jonanter Zapienek eskuetan du, jada jokalari guztiak, zazpia injustu ere talde bakoitzak hilaratzean, eta baita Xavier Lucase jaso ere bi eskura, Usazelaxoa osatu, Jonanter Zapienek baloia bereganatu, eta orain Anartz Elosegi gostikadatxoa jo du, baina Larrozase baloia jaso, aurrera pasea egin badu ere Madrilgo jokalariak, eta Hernaniren aldeko Uzartze bildua izango da, abantaila aldeki eman dio Erraniri, eta han eskuin egalean, eskuin alboan, ari dira Erraniarrak saiatzen baloia bereganatu, eta Uzartze irekian aizten ere, eta orain metro bat egin ondoren, aurrelarien ahalegina, Uzartze bildua ensego berrutik 3 metrora, eta baloia garbi atera ezkero, aukera ezin hobea, Erraniarrek lehen ensego egiteko aurrelaria bintzat, lanean, aurrelariek lanean diadute, Anartz Elosegik saiestu jokalaria ekidin, partea egin, baina ezin ailegatu ensego lora, behintzat ezin egin ensegua. Ea zela dirazi duen epaileak, Uzartze bildua, baina hori esan dugun bezala, Larrozasen ensego lerotik oso hurbil. Epailea itxegiten egia, eta badirudi txarteloria, ala da, Larrozaseko jokalariari, txarteloria, beraz, 14 jokalariekin jardun beharko du Larrozasek, bigarren zatioren hasieran, iaia, hirugarren lerroko giltza kanporatu duelako, 10 minutuz, hain justu ere, Justin Jofre jokalariak, zalaia utzi behar izan du, 10 minutuz egon beharko duan, eta horri esker zigor kolpe Erranik atera dute ensegua. Bigarren zatiko 4. minutuan lortu Erranik partidako lehen ensegua. Amalau eta 13 jarri da lehen aldiz Hernani markagailuan aurretik. Bigarren zatiaren hasieran ensegua, orain ensegu transformak eta aukera Beñat Arizetak. Xiltasuna.
justu ere. Ensegua Jonander Zapinek egin du aurrarien jokaldi horrei etekin atereaz, eta ensegu transformak eta Beñat Arizetak beraz 16 eta 13 bigarren zatiko 5. minutuan. Lehen aldiz jarri da Errani aitzinetik aurretik markagailuan, eta orain erditik atera ondoren Larrozasek hasiera batan ez dira nagusitu badoiaz, Erraniarrak baina gero bai. Eta orain baita jokatzen hasi ere eskuin hegaletik Urumea errekaren ibaiaren izango genuke aldetik. Anartzelosi pase ona egin du, baina ezin metroak irabazi. Tira, antxe Urumearen aldetik Alboko Marraren parean jaia, Uztartze bildua, Bizmat Arizeta eraikuntza materialaz materiala egiten duen lantegiaren, Abia Karabel gasolitegiaren, azpi aldean iragarki horiek ditu babesle besteak beste Erranik, eta orain Bultza Erranik, eta jokalaria lehen lerrokoak altxatu dira, eta zibor golpea Larrozasen kontra. Ego Erraniren alde, Uztartze eta ikusi duzu nola lehen lerroko jokalariak altxatu diren, eta epaileak ikusi du Larrozaseko lehen lerroa izan dela hor erruduna, eta ondorioz Erranik baloia urrundu eta erasoan aritzeko aukera orain Larrozasen zelaian 10 metroko lerroren inguruan. Hain justu ere, Coach marketing lantegiaren B aldean Erranik nagusitu da alboan, alboko sakean, eta eskura jokatu, orain eskuin aldera, eskuina pase bikaina Oian Domingezek, eta eskuin egalean, beti ere. Garajes Tolosa Ford autoen lantegi ofizialaren azpialdean. Eta hauitzin pasea, aurrera pasea, baloia aurrera hori dela, adierazi du epaileak, hain zuzen ere, perfect lantegiaren, babeslearen, iragarkiaren B aldean. San bezala, bigarren zatiko 8. minutua diardu partidak, eta lehen aldiz 4. minutuan jarri da Errani aurretik, markagailuan 16 eta 3 Beñat Arizetaren basasolmaketarekin. Noren zigor kolpea dirazi du, nola baite gorputza bea bota Uztartze ireki horretan, eta baloia estaltzeagatik. Alboko sakea Urumearen aldetik, ibaian aldetik, Larrozasen alde, eta tribu jarriko du baloia jokoan, azalkariak, Larrozaseko tribu jokalariak. Hasiera batean baloia lapurtzeko aukera zen Errani, ez du lortu, baina epaileak aldearekin jaurti duela tribu baloia adierazi du ondorioz. Erraniarrek, Erraniko kapitainak, Erraniarrek aukeratu dute Uztartze bildua.
Uztartze bildua adierazi dugun bezala. Iragarkia referentzia ditugu, Kominter eta Garbi papergintzen diarduen lantegia. Orain baloia defensan, luze ostikoz eta arriskua sortu baita baloia jaso ere, Jokin Oleak eta metro batzuk irabaztea lortu du. Orain alboko marraren ondoan Uztartze irekia eragin eta Dominguezek baloia aurrelari jarri die. Hernani erasoan, berriro du Dominguez, Peru buru gaine baloia jaso du. Uztartze irekia berriro, Jokin Zapien berak hartu du baloia berdegunetik. Hirugarren Uztartze irekia segidan. Hernani baloiaren jabe. Gogoratu, Larrozaz Amalo jokalariken ari dela, jokalari bat gutxiagorekin. Eta berriro Uztartze irekia, ja ez dakigu 5. 6. segidan, aurrelarien lana eraginkorra izan dedin, baloia jaso eutxi, Uztartze irekia eragin, Dominguez baloia zabaldu, Beñatariz eta ganartzelo segik, baina ez harrapatu dute, ies egin du Hernaniarrak. Orain Uztartze irekia, eta zigor kolpea Hernaniren kontra. Larrozasen zelaian, 22 metroko lerroaren inguruan gastatu da aipatu duen jokaldi hori. Zelaian erdian, hain justu ere, marra gein gainean, eta alboko sakea, eskasa, trigo atera duena, eta bikain jaso du Fernandezek. Orain ondorioz Uztartze irekia, eskura jokatu Garnerrek, baloia jarri eta Uztartze irekia, eskuinaldera zabaldu du Oliver Gonzálezek, eta orain berriro berak eskura jokatu nahi du, alegin horretan Gibeleko jokalea Garnerrek luze inzidil hori, eta azkenean ezin izan du Torresek eskuine galean armailaren aldetik baloi horri eutxi. Horrek eragin du Hernanien aldeko Uztartze bildua izatea. Gogoratu Larroza 6 bigarren zatiari jokalari bat gotxearekin ekin diola. Eta orain dakusa zuen bezala Hernanik aieko olano jarri du Uztartze erdia. Berriro zigor kolpea Hernaniren kontra. Lehen aipatu dizuet, zigor kolpe desente ari dela adierazten Hernaniri. Orain defensa eraso ostika da eta luze gainera Hernaniren zelaiko 10 metro, 20 metrokoaren tartean.
Larrozasen aldeko. Eskasa, alboko sakea, luze eta esku batez besterik ez baldin bada ere, Garziak lortu du taldearen zat baloia bere ganatzea. Aurrera jarraitzen dute Larrozasekoek. Baloia primeran hartu du Inzirilok, Uztartze irekia. Orain baloia Olivier Gonzálezek, berriro berak jokaldia berrabiarazi du, jokaldia jarraipena eman dio. Larrozasen Diego Ferreiro amasi zenbakiarekin zenbakiduna zeleiratu da. Eta arrisku Hernanirentzat. Izan ere, Ensego lerrotik 7-8 metrora alboko sakea da. Jarriko du Ferreirok. Eta hilaratzean bosna jokalari, baina baita lapurtu ere Hernanik. Ez dute elkar ondo ulertu Larrozasekoak, eta orain defentsan bikain oso ostikada ona. Hernanik bigarren zatian zelairatu den. Arrozpidek partida askotan aritu izan da titular. Arrozpide gaur ez du jokatu lehen zatia. Dudarik ez, partida nahiko nekagarria gertatzen ari da, eta jokalari aldaketa desente egin beharko dituzte entrenatzaileek. Hernaniren kontrako zigor kolpea. Pensatzen dut albora, botako zuela, eta horixe gertatu da. Bigarren zatiko, 18. minutuan, Larrozas erasoan, Uztartze laxua osatu, eskasa irabazi ondoren, eta bultzaka hor indarra handia xautzen ari dira jokalariak. Ensegu berrotik 8 metrora, Uztartze irekia, eta orain bai zigor kolpea Rozasen kontra, gure ustez jokalariari kontrariari usteagatik legez kanpo. Arrozpidek orain armailaren teilatura defensa lanean, eta gainera beraiek aterako Herraniarrek alboko sakea eskasa aldaketa Hernanin, Infante kanpora lehen lerroak eta Etxarri ere bai, eta barrura 17 zenbakiarekin
Urtzi Untzue eta Adrián Sánchez barrura. Partida osoan zehar bezalaxe, nahiko parekatua norgehiagoka, bai jokoan eta bai markagailuan ere. Eta bigarren zatiko 20. minuta betetzear da, eta hemendik aurre edozein jokaldi, edozein puntu tanto garrantzitsua izango da. Igor Etxeberria saiatu da kontrarioa gehialdia dazten, baina zelaien erdian jarraitzen du Larrozasek erasoan eskura indartsu uztartze irekia. Ferreiro jasu da zira batean, orain eskuin galera eta Fernandezek ezin izan du baloi hori jaso egia zan, nahiko pase ez egokia egin dio Inzirilok alboko sakea beraz. Jonandez Ateinek jokoan jarriko duena eskasaren bitartez aieko minerrek aginduak eman. Bosna jokalari hilaratzean eta jauzi aparta egin du Iker Reizmendik. Haze ostika da, urrun bai, 22 metroraino, 22 metroko lerroraino, defensan Erraniarrek eta orain berriz defensan Larrozasekoek. Ostika da bana jarraian eta kasik zelai ardiraino jaurti dute Mardildarrek baloi hori. Alboko sakea eskasa izango da Urumea ibaiaren aldetik. Jalon iragarki edo lantegiaren iragarkiaren azpialdean. Badakizue, hemen sarritan zaleek goratzen dute taldea, Bultze Euskaraz gainera, Bultze Hernani, Bultze Euskaraz dena batera. Han neumatiko zuriak ere, badu bere lantegia, Gurpilen lantegia, hemendik hurbil dagoen lantegia. Eta inguru hartan, alboko sake Erranik, orain eskura jokatu dotore, Erraniarrak, Anazelosegi jaso du Igor Etxeberriaren pasea. Igor Etxeberriak ez du sasoian zehar asko jokatzerik izan, baina gaur astapenetik ari da jokalari veteranoa. Eta zigor kolpea Erraniren alde. Aukera dotorea, albora bidaltzeko baloia Beñat Arizetak eta eskasaren bitartez berrabiarazteko baloia. Hain zuzen ere, Larrozasen zelaian Enzego berrutik 26 metrora jarriko du jokoan Jonandez Ateinek. Seina jokalari ditu talde bakoitzak hilaratzean. Luze eta han Xavier Lucase bi eskura jaso du Adrián Sánchez. Aurrelarien jokoa Jonandez Ateinek baloia jaso du. Pase egina izan du, baina Larrozaseko Gerne aritu dira hor jokaldi horretan baloia lapurtzeko. Orain uztatze irekia eta aitzin pasea aurreratu egin zaio, aurrera erori zaio baloia Larrozas taldeko jokalariari. Bigarren zatian zelairatu den, hain justu ere, Eskibel. Eskibeli aurrera erori zaio baloia, ondorioz oso jokaldi interesgarria Erranirentzat. Uztartze bildua 22 metroko lerroan.
eta hagen aurrez aurre. Aieko miner baloia eskuetan duela, pasabidetxoan baloia sartzeko, eta berriro lurrera, oraingoan berriz, Hernaniko lehen lerrori adirazi dio zigor kolpea epaileak. Markagailua ez dago alde hondirik, beraz Erne biliberko dute bitaldek, 16 eta 13 Hernani aurretik Larrozasen kontra, bigarren jardunaldian eliteko multzoan, bigarren jardunaldiko norgehiagoka ari zarete ikusten, ari gara jarraitzen eguzkipean, eguzkia nik uste ja pixka bat beroegia ere izan daitekela jokalarientzat. Eguzki bete-betean, zerua urdin men Hernanin. Bosna jokalari hilaratzean, talde bakoitzak. Eta berriro Erne Xavier Lucas baloia lapurtzeko eta gainera zigor kolpea eragin du kontrarioak ello egin baitio ez legalki. Eta badiru min hartu duela Xavier Lucasek, oain marrazainarekin, Donostiar marrazaina, berarekin ari da hitz egiten epaile nagusia. Lepoaldean harrapatu dutelako Xavier Lucas eta zigor kolpea eragin du. Ea orain baliteke zerbait ikusi izana bolatu behar dizugu, tartean 6 nazioen txapelketa ere torneoa jokatzen ari da. Oain aipatuko dizugu eta interesgarria denez aipatuko dugu Larrozasko 4 zenbakidun jokalaria Fernandez 10 minutuz egotzi duela. Beraz, bigarren zatiko 6. minutuan berriro jokalaria gutxi horrekin hogeita 6. minutuan berriro jokalaria gutxi horrekin eta hori baliatu nahian gainatariz eta 10 metroko lerrotik ez da ailegatuko ezakigu ailegatu denaz, baina eskuin aldetik pasaba. Ea Hernanik 14 jokalari dituela Larrozasen baliatzen duen aukera. Ikusi duzue, alboko sake horretan Xavier Lucasek baloia lapurtu eta kontrarioak lepo aldetik edo heldu diolako 10 minutuz kanporatu izan da Fernandez. Hemen gure gandik hurbil, armaietatik hurbil, jokaldia egin nahian Larrozaz. Baloiari tinko eutxi dio bigarren zatian zelairatu den jokalariak. González Rodríguezek. Ez dakigu nola amaituko den norgehiagoka oso parekatua gertatzen direlako, naiz eta orain bigarren zatian hainbat minututan Hernani aritu pixka bat gidari jokoan, Akuilio hartuta, gainera orain jokalari bat gutxiagerekin jardungo du Larrozasek, 14 jokalariekin, hori baliatzeko aukera ezin hobea du Hernanik. Markagailuan 27. minutuan, bigarren zatik 27. minutua bete delarik, 16 eta 13 aurretik Hernaniarrak.
Lehen aipatu dizuet 6-0ko torneo jokatzen ari dela. Hiruzpalaugarren jardunaldia 2 partida izan ziren atzo, eta ozta lortu zuen Inglaterrak Eskozia gainditzea, eta antzekoa Irlandak garrez menderatu zuen, baina ez pentsa hain erraz. Orain jokin olea baloiarekin hemen Landaretoki Rugby zelaian, baloiaz jabetu Larrozas taldekoak, Garzia lurreratu dute, eta orain Rodríguez ies egin dio baloia. González Rodríguez bigarren zatian zelairatu den Arroñari. Hortaz, ustartze bildua Hernaniren alde. Lehen lerroan Untzu eta Sánchez ariko dira bigarren zatian sartu direlako. Jonander Zapien aztalkari, orbokatzaile, eta Larrozasen Rodrigo eta Ferreiro. Ea orain ez duten edo zeinek egiten duen zigor kolpea. Ez dira altxatu lehen lerroak, beraz aurrera jarraitzen du jokaldiak. Eskura saiatu dira madrildarrak, orain aurrelarien bitartez, tarteak egin nahian, eta orain defensan madrildarrak ostikada luze bai, baina ez kanpora. Bigarren zatian zelairatu den González Irún. Eskuinera zabaldu dute jokoa Larrozasekoek, eskura jokatuz, eta orain ustartze irekian baloia berdegunetik hartu, pasea González Irunek egin du, arriskutxo, baina ongi atera zaie. Partidak aurrean hartzen du zigor kolpea, eta orain aukera bai, badute madrildarrek markagailua berdintzeko. Izan ere, hagen aurrean, Urruti Xamar, Hernaniren zelaikoa 10 metroko lerroaren inguruan, aukera duelako Larrozasek agetarako jaurtiketa egiteko. Guain Gardner egain zuzen ere, baloia dakusa zuen bezala pausatuko du, eta orain arte dena asmatzen ari da. Joko zabaltzailea, Gardner. Hagen aurrean. Eta badoa. Ona. Eta baita pasau ere, agartetik. 16 markagailuan, bigarren zatiko, 33. minutuan. Luzapeneko minutu kontuan hartuta, 10 minutu geratzen dira norgehiago amaitzeko eta berdinketa. Hemen Landaretoki Rugby zelaian. Jokoa etenik, Hernaniko jokalari bat berdegunean delako, Oker Espagaude. Oker Espagaude, Julen Kano, bigarren zatian zerera dut duen Hernaniarra.
baina etxatu da gaztea. Errenka ikusten dugu, Julen Cano. Boda eziko dizugu, baita ere, lehen aipatuz badugu 15-tekoak. Erranin, Infante, Zapien eta Beñat Etxarri lehen lerroan. Hasi direnak, bigarren lerroan Andoni Larrarte eta Beñat Idadi. Hirugarren lerroan Iker Izmendi, Xavier Lucas 8, Joseba Díaz de Mendibil. Usartze erdia Oian Domínguez, Amar Anar Zelosegi, eta hirugarren erdeneko lerroan Carbajo eta Arizeta, eta Igor Etxeberria. Egalean Peru Burugain eta Jokin Olea Gibelean. Gero aldaketak izan dira, hain zuzen ere Julen Cano, Aieko, Miner, Arrozpide, Unzue, Adrián Sánchez. Eta Larroza zen, honako 15-teko hasi da, Norgehiagokan Martínez Trigo Sanz lehen lerroan, bigarren lerroan Fernández Venegas, hirugarren lerroan González Jofre Vita García, Ustartze erdia Oliver González, hirugarrenetako lerroan Jogo Zabaltzaile Garner, hirugarren lerroan Hernández Torres eta Inzirilo, eta egalean Guillen eta Amos emakerekin Butler. Gero aldaketak izan dira, berriro Xavier Lucas orain alboko saki horretan badoian jabe eginez, Larroza zen 20 metroko lerroan, eta oso intenso izango da partidaren amaiera, borrokatua, amairuna direlako markagailuan, markatu 16-na, arriskutxo izan zitekeen, ostikoz jodelako baloia lurrean zegoela, baina aurrildez aurretik epaileak adierazea zeukan. Ustartze bildua. Ikusten duzu bezala aldaketa gehiago, ja partida amaieran Hernanin Iker Izmendik zalei utzi du, eta baita Zapienek ere. Eteni jokua. Eta usartze bildua, Larroza zen zelaiko 10 metroko lerroan. Bultza Herrani, hemen etxeko taldearen zaleak. Larrozen alde usartze bildua. Oliver González jarri du pasabidean, baloia irabazi, Garner baloiarekin, erasoko ostika da, eta handago Anar Zelosegi baloia jaso. Iskin egin kontrarioari baloia ostikatu, baina esango nuke 30 metro irabazi dituela Hernanik Anar Zelosegiren jokaldi horrekin. Gogoratu, sailkapeneko lehen postuan Gernika dela 2 partida jokatu eta 9 punturekin. Hortxe diardu Larrozaz Torresek ongi utzi du baloiari eta horri ezker aldera zabaldu da jokoa.
eskura jokatu du Larrozasek, eta erasoan kontuz zelai erdia iragandutelako, urdin beltzek, alegia Madrildarrek, Hernani defensan, eta edozin jokaldi izan daiteke erabakigarri dagoeneko. Kontuz, eta badoa, Larrozaseko Torres jokalariak egin du ensegua. Torresek taldearen bigarren ensegua. Lehen aipatu du, edozen jokaldi izan zitekela erabakigarri, 16-21, bigarren zatiko 20. minutuan, bigarren zatiko 29. minutuan, gogoratu Larrozas taldeak lehen jardunaldian 34 eta 38 galdu zuela Valentziaren kontra etxean. Amasei eta 23 Garnerrek kasomatutako aukera hori. 23 Amasei eta 23 eta partida amaitzear da. Aukera bat izan dezaken Hernanik partidan nagusitzeko. Momentuz, Larrozas 22 metroko lerroan baloiari eutsi nahian, uztartze irekia, aurrelarien laguntza, uztartze irekia, eta berriro aurrelarien bitartez nahi du Larrozasek partidari eutsi, garaipenari eutsi. Hernanik defensa bortitza egin beharko du, baloia lapurtzeko, eta horren ostikoz kanpora albokosak izango da, eta amaitu duan orgia hoga. Azken minutuan ies egin dio garaipenak Hernaniri. 16 eta 23 Larrozas gaien bigarren jardunaldiko norgeia hogan. Beraz, hauek dira dauzkagun emaitzak eliteko bigarren jardunaldian. Hemen Landaretoki Errubi zelaian azken momentuan irabazi du Larrozas Madrilgo taldeak 16 eta 23. Beste norgeia hogan. Valentziak 72 eta utzi irabazi du Ospitaletik, eta Sankugatek etxean galdu, edo beste modu batean esan Gernikak, Sankugaten kontra 18-21 irabazi ditu. Pase Belenosek atxeena izan du. Hurrengo jardunaldia Hernanik, hirugarren jardunaldia Bartzelonan jokatu beharko du martxoaren 2an. Ospitaleten kontra. Ondoren laugarren jardunean Hernani pase Belenos, bosgarren jardunean Gernika Hernani, derbia, Euskaldunen arteko derbia, 6garrenean hemen Landaretoki Errubi zelaian Hernani Cisneros, 7garrenean San Juan Hernani, 8garrenean Hernani Cisneros sartuko du, eta azken derbia aukera Hernani
Bigarren Valentzia 6 punturekin 2 partida jokatuta. Hirugarren Liceo Frances 5 punturekin partida bat jokatuta. San Cugat 5 punturekin 2 partida jokatuta. Seigarren 4 punturekin eta gaurko garaipenarekin 8 punturekin Las Rozas 5. postuan. 6. postuan Pasek Belenos, oraindik ez dakigulako emaitza. 7. Cisneros, 8. L'Hospitalet, punturik gabe 2 partida jokatuta, eta azken 9. postuan Hernani partida jokatu eta punturik lortu gabe. Jokalariak elkarra gurtzen, baita zaleak ere, eta Las Rozasek, Madrilgo taldeak, 2 partida jokatuta, 8 punturekin da. Bazpare, errepikatuko 3. jardunaldiko norgehiagoken zerrendan, martxoaren 1 eta 2. Gernika Liceo Frances, Hospitalet Hernani martxoaren 2, 12etan, Hospitaleteko udaltzelaian, Pases Belenos Valentzia eta Cisneros San Cugat. Las Rozasek atsedena izango du beraz, primena etorriko zaio gaurko azken momentuko garaipena. Laburbilduz gaurko norgehiagoka lehen zatian 9 eta 13 bukatu da, 2. zatian 4. minutuan Yolanda Zapeineken 6 Hernanirentzat, eta reformaketa Beñat Arizetak 16 eta 13. 33. minutuan 16a Wayne Garnerrek gauzatutako zigorkolpea. 39. minutuan berriz jokaldi ekigarria Torresek ensego egin du 16 eta 21, eta reformaketa tanto guztiak Garnerrek lortu ditu, eta ondorioz lehen partida jokatu Hernanik, eta lehen partida ezin irabazi azken momentuan galdu duelako 16 eta 23. Gogoratu, multzo honetako eliteko multzoan talde batek, finalerdia jokatuko dituztela, gero finala eta irabazten duenak maila nagusira igoko da. Gogoratu, maila nagusian datorren urtean 10 talde izango direla. Gure partetik ongi izan eta hurrengo arte.